Aurreko galderei feedback eman aurretik, gogora dezagun zertan datzan ikuspegi komunikatiboa. Hizkuntza komunikatzeko ikasten da. Ez hura buruz ikasteko, ez hari buruz hitz egiteko, harekin gauzak egiteko ikasten da. Eta hauek dira ikuspegi horren printzipioak. Ikuspegi komunikatiboaren arabera, hizkuntza komunikatzeko ikasteaz gai, komunikazioaren bidez ere ikasten dugu. Hau da, komunikazioa da ikuspegi metodologiko honen helburua zein bidea. Ikasgelako protagonista ez da irakaslea, ez da materialak ere, ikaslea da. Berak adierazi behar du zerbait, berak ulertu nahi du zerbait, berak ikasten du, bere ritmoan eta bere estrategiei esker. Berak ditu bere helburuak eta motivazioa. Laburbilduz, ikaslea da euskara klasearen elementu nagusia. Komunikazioak errealitatea islatu behar du. Pertsonen arteko interakzioa egon behar du, edukiarekin eta zanaiarekin eta testuingurua kontuan hartuta. Jarduerek ez dute ariketa isolatuak izan behar, ekintza komunikatibo osoak baizik. Hitzordua eskatu, erreklamazio bat idatzi, plan bat aurkeztu, aurkezpen bat prestatu. Gramatika garrantzitsua da, jakina, baina behar komunikatiboaren arabera irakatsiko da. Hau da, forma gramatikal jakin batzuk ikasiko ditugu zerbaiti buruz hitz egin ahal izateko, edo zerbait ulertzeko, zerbait idazteko. Gramatika beraz, komunikazio beharren menpe geratzen da. Ikuspegi komunikatiboa oso aproposa da hizkuntza gutxituen kasuan, erabiltzeko benetako aukerak sortzen dituelako, baita eskolatik kanpo erabiltzeko aukera gutxi dauden lekuetan ere. Eta hau entzunda errepasatu nahi dituzu lehen emandako erantzunak, zerbait aldatuko zenuke? Esteka honetan ikuspegi komunikatiboari buruzko azalpen osoagoa aurkituko duzu. Irakurtzea gomendatzen dizut. Moduletan ikusiko ditugun ideia asko testu horretan oinarritzen dira. Eta amaitzeko gogoeta hau proposatzen dizugu. Euskara gizartean presentzia txikia badu, nola eragin behar du horrek nire irakasteko moduan? Zein jarduera motak laguntzen du euskara eskola barruan bizi dadin kanpoan apenas erabiltzen denean? Nola sor ditzaket benetako komunikazio aukerak nire ikasleentzat? Zer egin behar dut nik irakasle naizen aldetik erabilera hori bultzatzeko? Ze lotura ikusten duzu hizkuntza biziberritzearen eta ikasgelako elkarreraginaren artean?